Egunon lagunok, traktore baten gainean ibili ginen Marije eta Txapasekin, eta joan ginen errekara. Han, ehundaka arrainilak topatu genituen. Salatu genuen, eta erraustegiko arduradunek amoniakoa isuri zutela esan digute arduradunek. Amoniakoa, amonak alfombrak garbitzeko erabiltzen zuena. Ai, ene, ehundaka arrainen marrazki egingo ditugu. Igande honetan eta ipiniko ditugu gure erakusleio bihurtu diren, ba, leio eta balkoietan. Bai, gurasosek gonbidatu gaitu eta egingo dugu. Ez dugu ahaztu behar animaliak gure lagunak direla. Elkar bizi egin behar dugula. Bai, hori erakutsiko digu hain zuzen. Porrotxek, biak bat elkartea aurkeztuta. Geroxeago, animaliek lagundu egiten baitigute. Beno lagunok, badugu zer pentsatua eta zer hobetua. Eguna bete eta benturak bizi!